Ongi etorriak Booktuber Boom lehiaketako bigarren bideopilulara. Oraingoan Galtzagorri elkarteko Idoiarekin literaturaren inguruko galdera batzuk erantzuteko prest ez da Garazi? Galdera mamitxuak. Bueno, Idoia, galdera batzuk ekarri dizkiguzu, gu erantzuteko prest gaude. Egia eta bakarrik egia esango dugu. Bueno, neska, hori da. Galdera mamitsuak agian ez guztiz atseginak, baina ez dira zailak, lasai. Zintzotasunez erantzun eta dena ondo joango da. Lehenengoa botako dut. Noizbait irakurri duzue liburu baten laburpena interneten liburua irakurri beharrean azterketa edo lan bat egiteko? Bai. Baina esango dut irakurri dela interneten laburpena liburua irakurtzeaz gain. Bai, nik ere laburpenak irakurri ditut, ez dakit beti liburua irakurri eta gero laburpena irakurri dieten edo bakarrik laburpena, markatu baino eskolako liburu batzuk oso astunak ziren eta nekan bizitza bat, orduan ezin zan dana bateratu. Baina baita ere askotan egiten una zan irakurri liburua eta gero laburpenak irakurri interneten azterketa ondo egiteko, ze bestela ez dakit nik azterketa ondo egingo nuken, ze liburu batzuk sentitzen da baino ez ditut ulertu. Eskola galaia mintzat. Bai, batzuk bat zeukaten bere zeltasuna, ez? Denok daukagu hor momento zaien bat buruan adibidez Lazario de Tormes. Konta iguzu zure anekdota hau. Bueno, ba, nik irakurri nuen liburua, ikaskiden artean igual 25etik irakurri genuen guztia 5ek, eta irakasle kalera erabakizuen ere gurasoei deitzea esanez, irakurri nuela Rincón del Vago izena zeukan webgune zahar bateko laburpena. Eta etzen egia. Eta klar, nire gurasoak ikusi nintena ba, sufritzen, ba, flipatu egin zuten. Bueno, ba, hor gure esperientziak, eta bueno, baino egia da batzuetan laburpenak oso ondo etortzen direla azterketak ondo egiteko. Naiz eta liburua irakurri, benetan, naiz eta liburuak irakurri. Halaxe da. Goazen ba, bigarren galderarekin. Historio edo liburu batean sartu beharko bazinate, zeinetan izango zen? Bueno, ba... Segurazki hola universo oso ezagun batean, ez? Erantzun barko genuke egia esan da agian Krepuskulo. Bai, hemen match egingo dugu Amaliak eta nik Krepuskulo euneko eunean. Baina, segurazki bakoitzak aukeratuko luke historiaren alde bat. Segurazki nik alde ona, por supuesto, eta geroztuko abestea. Batzuk elituko lirakete luxuzko etxe batean disko zarrak entzuten, eta beste batzuk ibiliko gineke erreserba natural batean. Ez, basoan zikinak eta arropa gabe. Barkatu, erreserba natural batean, lagunekin ondo pasatzen. Tim, Eduard, hemen. Liburuan beraz ados, baina badaude hor. Ekipo desberdina. Hori da. Hirugarren galderarekin goaz. Ea ezaguna egiten zaizuen, orain aurkeztuko dizua edan, hau, portadan grafitiak, gazteon izkera imitatzeko saiakera, ez aldira batzutan idazleak, klitxe, kutre batzutan erortzen gazteen mundua irudikatu nahian? Bai. Bai, erderaz ezagutzen dena biejoben, horrelako asko daude liburu munduan eta idazleen artean, eta batzutan nik ulertzen dut tarjeta gazteak izatea, baino ene Maria, ez dute asmatzen. Bai, ez dago baterasunik, ez? Horre, ez gaude ados. Batzuk uste dute gazteetan erabe izatea dela gusto txarra izatea, eta ez da kasua, ez? Nik uste dut diseinatzaileak badaude, ideia pila batekin, agian aldatu behar da pixkat, ez? Norabidea. Bai, eta igual, ba, gazteekin egon. Osa, nik ez dakitzen, batzutan irakurtza dituzu, gazteentzat egin diren gauza batzuk, eta esan dezakezu, idazle hori ez dela sekula santan gazte batekin egon. Ez dula dominatzen gazteak erabiltzen duten hizkuntza eta ez dutela dominatzen beraien arteko ba, dinamika hori. Nik ere gaur egun ez nuke jakingo dinamika hori nolakoa dan, baino gazteentzat idatzi nahi balima da, agian, egin behar da pixka batez, ba, investigatu, murgildu beraien munduan, eta nire ustez horrela gauzak hobeto egin daitezke, ez dakit, Bai, gero egia da askotan, ba, ez dindela ekidinez, eta gelditzen dela pixkat, ba, arraro edo esageratua,
Ze naiz eta gero arrakasta daukaten produktu batzuk, ba ez dian ere guztiz egiazkoak, baino liburu bat irakurtzean, batek beti ez du nahi jakin, ez du dokumental bat ikusi nahi, nahi du fantasia pixka batekin, ez, exageratu baino onera, ez itxusira. Hori da, eta gaztek gustu ona dute, bale? Orduan gaztek guste o gustu ona dutela argi izan da, hortik aurrera sortzen hasi. Hori da. Bueno, eta gagoazen azken galdera luzera. Irakurrarazi dizueten zein liburu gustatu zaizue eta lotxagatik ez duzue onartu. Nik ez daukat lotxarik horrelako kasuetan. Nik ere ez. Ni gaina nitzan gaztetan nahiko pedante. En plan, lengua castellana. Hartzen un beti totxo haundina. Eta ni gaina arro. El hombre de la rosa. Edo los pilares de la tierra. O sea, nik hori DBH irun irakurri nun. Bueno. Porque pedante bat naiz eta nintzen. Eske hori ja gainera urteekin okertzen dijoa zerbait, ezta? Eta bai, eta nintzen super pedante. Orduan gaina lotxa eman behar luken irakurketa horrek neri emate ziten. Hmm. Ez da, interesante punto bat. Hori gertatzen da askotan, eh? Bai, zoritxarrez, bai, nik asko disfrutatu nuen gogoratzen aiz adibidez, lotxarik gabe irakurren un bi aldiz, ez behin, bi aldiz, nora ez dakizun hori? Bi. Bi. Ez bat, bi. Bi. Wow. Bai. Wow. Irati Jimenezena, oso ona, irakurri. Irakurri, azala ere etzen guztiz itxusia, horrek lagundu zuen. Eske azala ze garrantzitsua da, ze asko esaten dute, ez ezin dugu epaitu liburu bat bere azala kontuan hartuta. Barkatu, denok egiten dugu eta ez da zer gertatzen. Errealitate bat da, orduan mesedez, hor dirua jarri behar da, ondo saldu behar dira gauza. Beste irizpide bat da liburu bat aukeratzeko. Hori da. Begiretatik sartzen den lehenengo gauza da, ez? Bai, bai. Zoaz liburutegira eta palategian ikusten dezuna ze aukeratzen duzu. Liburu berriro esango dit, itxusia. Ez. Aukeratzen duzu gustatzen zaizun bat, ilustrazio bat, argazki polit bat, diseinu berritzaile bat, ez? Bai, da nere ustez marketingaren pilaretako bat, mesedez. Eta badakigu gainera garaiotan estetika ere oso garrantzitsua dela eta badaudela joera estilo desberdinak eta bakoitzak berea daukala. Eta aprobetxatu beharreko zerbait ere izan daiteke. Bueno, hor uzten dugu aholkua ere idazle eta ilustratzaileentzat. Eta orain pasako gara bigarren fase batera. Galdera azkarrekin hasiko gara. Ez dut nahi pentsatzea, ez dut nahi azalpenik. Bale, beraz, kontesturi gabe. Erantzun aurrera. Azkar erantzun. Bi aukera emango dizkizuet. Hermione Granger edo Katniss Everdeen. Nik Hermione. Hermione. Paperean edo ibukean. Paperean. Paperean. Eleberria edo komikia. Eleberria. Azken aldean komikia. Erromantikoa edo thrillerra. Erdi eta erdi, baino ez thrillerra. Argi eta garbi thrillerra. Norbaitek zuei irakurtzea edo zuek irakurtzea. Neri irakurtzea. Nik irakurtzea. Eta azkenekoa, busean irakurri bai edo mareo. Beti. Beti. Bidea guztietan, autobusan, hegazkinean, kotxean, beti, aukera. Bizikletan ez, baino bestela bai. Baino bez, ezin dugulako. Bai, egia da. Laizter ateako dituzte, Amalia, lasai, bakarrik ibiltzen dian bizikletak eta orduan bizikletetan ere irakurritzeko aukera izango dugu. Eta mareatzen diren entzako ere, kontuan izan beharreko beste aukera bat ere badira, audioliburuak. Ni naiz, mareatzen den oitako bat. Eta audioliburuak? Ez zera saiatu. Momentuz ez dut lortu, ez zait gehiagik gustatzen. Badaude batzuk besteak, baino hobeak egia da, ze batzuk dira ahotsola robotikoa daukatenak eta igual ez da ondo ulertzen, ez da inerrex ulertzen edo ez dizuen gantzatzen ez, baino beste batzuetan oso kontakizun onak egiten dituzte eta nere ustez liburu batzuk hizkeraren arabera oso ondo gelditzen dira entzuteko moduan. Nik orain dekan mundu hori ez dut ezagutu, baina badakat interesa eta hasi nahiko nuke autore berak burutu duen audioliburu batekin. Bai. Ze esan diate hor esperientzia oso interesgarria dela. Eta bueno, ba probatzeko urrengo batean egingo duten zerbait. Ederki, nik ere egingo dut proba. Bueno, eta honekin bukatu ditut galderak. Bueno, ba, eskerrik asko, espero dut zure espektaktibak bete izan ditugula, edo... Bai, noski baiet. Bai, beste behin zuentzako, guztientzako gure iritziak
Espero dugu, bai, balio izatea, ba ez dakit agian, bai, deskubritzeko irakurketaren bat, ba, gure garaian egiten zen, atorain ez den egiten. Edo, agian ez daudetea dos esan degunarekin, komentatu dezakezue, hemen bean, egongo da horretarako tartea, eta guk erantzungo dizuegu. Hori da.